Itziar Laka, Gorka Azkune, eskerrik asko, Euskadi Irratira gerturatzeagatik. Hizkuntzaleritza eta Euskal Ikasketen Saileko katedradun EHUn, elebitasunaren eta burmuinaren arteko loturen ikerlari Itziar, eta Gorka konputazio zientzietan doktorea, robotika eta adimen artifizialean ikerlaria. Pasadugun urtean kerronek, zerbait besteak beste lehen mailan jarri badu izan da, toki ikusgarrian zientzia. Iruditzen zaizu Gorka, pandemia aldiak zientzia eta zientzialariak gehiago baloratzea ekarri duela? Bueno, ez dakit oso ondo zer esan, ez? Alde batetik irudipena dauket baietz, ez? Nik uste da espero dut gizartean gehiengok baietz. Baina egia da baita ere, pandemia honen ondorio sortu dala alako mugimendu bat, ez? Nahiko antizientifikoa. Eta, bueno, ez dakit oso ondo neurtzen, ez? Bakutxe ze pixu dauken, espero dut, zientzien alde daudenak, ez? Eukitzea pixu handio. Eta alde hortatik bai ikusi detena da, bintzat jende askok ikusi alizen dula, zenbateño garantzitsu da, ez? Olako goera baten zientzien indartsu bat eukitzea. Euskal Herrian egiten den ikerketari begiratuta Itziar, esango zenuke ikerketa bera eta ikerlariak baloratuta daudela? Guk dato objektiboekin hitz egin nahi dugu beti, ez? Eta ez iritziekin. Orduan, ez dakit. Dakidanagatik, inkestak egiten direnean Euskal Herrian beste gizarte batzuekin konparatuta egia da zientziaren eta ikerketaren balorazioa beste leku batzutan baino positiboagoa dela. Uste dut, baina ez dakit zerekin egiten diren konparazio horiek, ez dakit iparraldearekin egiten diren, ala hegoaldearekin, orduan, segun ze auzori begiratzen diozun, balorazioa, ez dakit. Baina iruditzen zait, media modura, Europako gizarte media modura, ziurraski, Euskal Herrian zientzia duen balorazioa nahiko ondo ataratzen dela, pentsatuko nukenik. Ezagutza zientifikoak gizarte bati zer ematen dio? Asko. Jendeak, ezagutza zientifikotik urrun bizi den jendeak uste duena, baino askoz gehiago. Erabaki pilo bat hartu berdiela gaur egun zientziekin eta teknologikin zer ikusi daukebenak, ez? Hasi hainbeste dieta eta historia, ez? Eguneroko gure janarien inguruen, zenbat informazio, zenbat bombardeo daukeun, horren inguruen erabaki hartzeko, gure osasunen inguruen, sare sozialak, internet, gure egunerokon dauden milaka eta milaka gauza mugikorran erabilpena eta bar, dana zientzia eta teknologia ez beteta dago, ez? Eta horri buruz ezer ez dakinak azkenen erabaki honak hartzeko gaitasune galtzeu. Demokrazia baten siniste baldin badeun, un gizarte hartzitun erabakiek, gaizki informatuko gizarte batek ez ditu erabaki honak hartuko. Biok zaudete unibertsitatean, ikasleekin badaukazu hartu emana, ikusten duzue ikerlari zenik, ikerketarako zena bestela esan da nola sor daiteke? Ni zerk egin induen ikerlari, jakin-minak. Eka argi dakatori, jakin-minak. Jakin-mina asetzeak guztua ematen du, hola egin da basagoz. Eta irakasten dodanean, da ikasleekin lan egiten dodanean, beti esaten dut, eta nire lankideekin esaten dut. Honetan gainera nahiko radikala naiz, Niri ez zait inporta edukien transmisioa. Mira, astakeria bat esaten ari naiz behar bada, baina benetan ez zait inporta. Niri interesatzen zaidana da transmititzea jakimina. Ikusi ze gauza harrigarriak dauden hemen, nola zen ituzken sekula imaginatuko, eta beti zuk uste zenuena baino harrigarriagoa eta interesgarriagoa da aurkitzen dana. Nik beti esaten dut, hau askotan esan izan dut, ikertzaile egin induena hori izan zen. Eta orduan, hitzaldietan ere, ikaslentzako hitzaldiak ematen ditudanen, jakin-minako hitzaldiak eta bar, beti gustatzen zait Plutarkoren aipu hori ipintzea, ez? Gogoa ez dala bete behar den ontzia, baizik eta piztu behar den bedar legorra, ez? Eta burmuin bat zutan ipintzen dut. Eta beti hasten naiz hortik. Aspertzen bazara, ez duzu ikasiko, nire ustez, nik ez nuke ikasiko. Ni oso biurrian nintzen da. Gurutzen zait ikertzaile izateko edon orkestu balio, eta orduan izaera bat euki behar dozu, ez bakarra, baino euki behar duzu jakin-minak zertu behar zaitu, mugitu behar zaitu, eroso sentitu behar zara jakin gabe. Nik uste du, jendeak uste du, ikertzaileak eroso sentitzen garela badakigulako, eta ez dakitena da, benetan ikertzailea zarenean, euki behar duzu gaitasun bat, ez etxitzeko ez dakizula pentsatuaz, ze
aurrera zoazen neurrian, geroz eta gehiago dakizu, ze gutxi dakizun. Eta zenbat dagoen asmatzeko. Eta jente askori, indeterminazio hori etzaio gustatzen. Seguruan ibili nahi dute da. Olakoa baza, ikerketa ez da zuretzako. Ikerketak badu, oraindik ere harritzeko gaitasun hori, esateko, kontxo, hau ez nuen espero eta... Zalantzaria, bai. Hori askotan esatea, daukeun erantzun bakoitzek galdera askoz gehiago irikitze ditula, eta galdera horien erantzune galdi beren, ez jakintasun esponentzialki aztea, jakinduri pixkat lortze duen bakoitzen, ez jakintasunera handio da, Eta ni uste harrigarriek, akoratzen naiz hor, uste Lord Kelvin izen zela fizikari, 19. mendenen bukaeran esantzuna, pena amatei beho, 20. mendeko fizikariek, ja dana, jakin berreko dana ja badakigu, behitu nola izen zan 20. mendea, eta behitu nola datorren 21. Hau ez dakit, bukaukoan inoiz, baino behintzat aventura harrigarri da, onda hortatik. Itziar, entzun dizugu, aja momentuen zale zarela, azaldu guzu hori. Bueno, nahi zale, aja momentuak, hori da, zuk zeneukan jakin min bat, ulertzen ezen duen zerbait, baina goido zeinek esango dizu, eta aja moment esaten zaio, horrela esaten zaio. Eta da, sentsazio hori, batzutan denbora laburrean, baina batzutan urtetan ulertu ez duzun zerbait, bapatean zerbaitek klik egiten du, eta izan lehike komunean zaudela dutxartzen, edo izan lehike sofan etzan da pelikula bat, ez du nahi eta ez izan behar maigainan zaudenean, eta zerbaitek klik egiten du da zerbait barria ulertzen duzu. Eta hori, baina hori ez ikerketan bakarrik, bizitzan oroar. Hori gertatzen danean, hori plazer handiko momentua da, Eta nik inoiz esan izan dut. Ikerketan, benetan, jendea ez da konturatzen, egiazki ikerketa egiten ari bazara, olako momentuak izango dituzula. Eta gogoratuko zara, ni gogoratzen nazen moduan, noiz izan zen, hau hobeto ulertu nuen eguna. Noiz, egon nintzen ez dakizeinekin hitz egiten, askotan pertsona batekin hitz egiten, zerbaiti bueltak ematen, da derrepente argi bat sortu zen, eta horiek, nik ustot, gorkak eloakoak izango ditu, edo zein ikertzaileek izango ditu olakoak, Bai. Argia egiten danean. Ikertzaile da, guzu, ikasle ginen garaien. Pentsatzen ari dan edon, hori dut kaleko jendea. Ni beti esaten hori, ez da, pieza dauzkezu, baina ez daude elkartuta eta lako baten, ez dakit ez, pixkat goroti behitu dezu, da, ui ba, oin danak, dana lotuta da, pieza danak bate ikustituzu, da, irudi osatu da. Hau zan, oin ulertzet. Baina horrek plazerra ematen du, baina esan nahi dut hau ez da bakarrik zientzia, azpimarratu nahi du, zeu atzo, harin itxan kasualidades, hau pentsatzen. Gure espeziea olakua da, gure espeziaren evoluzio osoa ikusten baduzu, ikusten duzu, moment hauek gustatzen zaizkigula. Ze gure espeziak egiten duena da, alperrekoak, baina ez da berri hau jaio ginanetik. Alperrekoak diran gauzak egiten ditugu, aprobak, eta honelakin egingo banu derbente, beraz, hau ez da, nik uste hau gure biologian dagoen gauza badala. Pixkatxoa, gertaratu gaitezen zuen jakintza esparruetara. Hizkuntza alorreko ikerketan zabiltza Itziar, elebitasunaren eta garunaren arteko loturak ikertzen. Uneotan zehazki, zure harreta zerk dauka hartuta? Gai orokor bat badago orain, momentu honetan kezkatzen hauena, eta ez da inbeste zientifikoa baizik eta ezagutzaren transferentziarekin zerikusia du, gizarteratzea, Nire kezka da, Euskaldunek, azkenean gure herrian elebidunetaz hitz egiten ari garenean, Euskaldunetaz hitz egiten ari gara, da hitz egin dezagun garbi, Orduan, Euskaldun hori interesatzen zaigu estrategikoki elebitasuna ondo ezagutzea, gure patua hor baitoa, Eta gustatuko litzaidake orain urte hauetan, hiritarrei azaltzea, eta horretan pasatzen du denbora, zergatik adibidez gure eguneroko 11 gauzetan, guk baditugu ezagutzak esateko zergatik gauzak horrela izan behar diren ala ez da, betiko adibide tonto epiniko dut. Eta da, kartelak, elebidunak dira. Eta ohitura dago hemen, bere zola behar luke, beti lehenengo goian dagoen hizkuntza euskara izan behar da, azpian gaztelania. Eta hau ez da kapritxo bat. Hizkuntza nola prozesatzen dugun ikusten baduzu, eta oso labur eta komiki gisa esango dut, detailetan sartu gabe, gauza bat deskubritu da azken urtetan, eta da, hitz egiten duzunean, hizkuntza erabiltzen duzunean, zure buruan dauden hizkuntza guztiak pizten dira. Orduan, euskaldun baten buruan pizten da, gaztelania edo frantsesa, legez behartuta bai gaude horiek ezagutzera, zuk ezagutu ditzakezun beste hizkuntza batzuk. Eta
adibidez, gu kaletik bagoaz da ikusten dugun lehenengo gauza gaztelania baldin bada, nola gu gaztelania dunak ere bagaren, gure burmuinak automatikoki milisegundotan egingo duena desgara konturatzen da, gainerako hizkuntzak inibitu. Horrek esan nahi du, euskara ere inibituko dala. Da orduan milisegundoietan konturatzen naizenerako bigarren hor euskara bazegoela, berandu gabiz. Zeinik ja gaztelania aktibatu dut, euskara inibitu dut, eta orain esfortzu handiagoa beharko dut euskara berriro aktibatzeko. Pixka bat labur gauza gehiago daudelakoak edo zergatik, eskerretara behar dugu euskara eta eskumatara gaztelania. Hau da, begiak lehenengo jotzen duen lekuan, testu idatzien kasuan, euskarak egon behar du. Eta nik uste dut, orain kanpaina batean nago, jendeari azaltzen zergatik horrela behar duen, ez dala euskara lehenengo, nola esango nuke, estetikoki edo duintasunaren aldetiz, hola behar du. Ze gaztelania duna dana, elebakarra danak, gainean euskara ikusten badu, horrek bere burmuinari ez dio ezer egiten. Koniek bat agertzen da horrez, gure txikitasko, nire txikitasko irudi animatuak koniek zeukaten bezala bukaeran. Ulertzen ez duzun zerbait. Orduan zure burmuina joango da gaztelaniara eta kitxo. Orduan, hau da adibide bat. Baina holako beste 11 adibide badira. Eta iruditzen zait guretzako, euskaldunontzako, diglosia egoera hau gure barnean ere ematen den diglosia egoera honi benetan aurre egin nahi badiogu, eta nik aurre egin nahi diot, elebitasunari buruz eta hizkuntzari buruz azken hamarkadetan ikasi ditugun hainbat gauza berebizikoak dira. Hori hor da, kezkatzen nauen gai bat. Arretagunetako bat, ikerketan zabiltzana. Adimen artifizialak, Gorka, hizkuntzari euskarari azken urteotan egin dion ekarpen garrantzitsuetako bat, izan dira itzultzaile neuronalak. Eta zu inguruan ibilizara isataldearen bueltan, ezta? Zer dago horrein oinarrian? Bueno, itzultzaile neuronalak, salto handi bat izen die, itzultzaileen mundun. Itzultzaileek egizan aspalditi dauzkeun erraminta die, baina ez die inoiz izen gaur egun dien bezain honak, ez? Azken baten, gertatzen hor paradigma aldaketa bat egon da, 2012 inguruen, eta hor sare neuronal sakonak hasia aztertzen eta erabiltzen, eta bengoz behaien potentzi guztie ateatzen, ez? Eta horrekin gauza pilo bat albidetu dira, ez? Ez bakarrik itzultzaile neuronala, baiz da beste gauza pilo bat. Eta itzultzaile neuronala dira adibide bat. Orduan, gaur egun jutari mazate Google Translate eta horako erramintak erabiltza, edo ja online dagoen itzultzaile neuronala euskararako eta bar, ikusiko zuen kalitatea oso ona dela, ez? Horren atzen dago, hori, sare neuronalak, datu pilo bat, azken baten berdie testuek hizkuntza ezberdinetan, eta normalen gaina testuek parekauta hon berde da. Hau da, berdeuna da, jakitea testu honentzat, adibidez, ingelesez, zein dan bere euskarazko itzulpena. Eta sare hauek ikaste oso ondo, hori mapatzen eta orokortzen. Ez da bakarriken adibide horiek kopia dituztela. Adibide berriek ematen aldimizko zu, baina ikusi ez dituztenak, orokortze gaitasuna handi dauke beste teknika batzukin alderauta. Eta teknologia alor horretan nora iriz daiteke esate baterako. Iritsiko gara euskal hiztuna ez den norbait aulki horretan eseri, eta berak esandakoa prozesatu eta euskaraz txukun emateko erantzunak emana entzun alizatera? Bai, hori, jada gaur egun, justu euskerakin ez, baina hizkuntza handienakin, ingelesa, gaztelera, azkenen datu pilo bat dauzkoen hizkuntza di horiek, horiekin jada badaude aplikazioak denbora errealen itzulpena egite izuenak, ez? Eta ikusiko zen dutena, segurunez hortiken demostrazio betako bat, ez? Eta ja momentu nahi die, behaiek zu gainezarrite izu dauda, ni egun euskera zain naiz, demagun, bat ematek, ingelesez nahiko ban indu entzun, momentuen bertan, ja inglesez entzuten hau. Eta nire euskerazko ahotsa, zango gainezarri dugu, ez da entzuten nire euskerazko ahotsa. Hori iristen nahi da. Kalitatea da kontu ez. Gaur egun nik uste oso kalitatea hundi dagoela, bateze, hizkuntza hundietan, ingelesetik gaztelera, Alemania, horako hizkuntza hundietan, eta kalitate hori geizten jutea hizkuntza horren presentzie txikioan enen, testutan. Alde hortatik, euskerak ez dauke, ingelesa dauken lekuik, ez dauke, baina esan beharra da, gu gehanak izeteko, hain gutxi izeteko, daukeun errepresentazioa asko zaundio dala. Eta tokatko litzai gukena baina asko zaundio. Eta hori, nena handio baten, hemen jende gozkorra asko daulako da, eta lan asko indalako, zango dugu,
itzalpen, errekonozimentu oso gutxikin. Euskarari baino gehiago, euskaldun hoi, berriro esango dut, zergatik. Euskal Herriko gizartea oso gizarte teknologikoa da, oso gizarte urbanoa da. Eta olako makinak erabiltzen ditugu pila bat, beraz noski, atzo bertan geunden bilera batean da esan nuen, itzultzaileen esaten nion jendeari, ez zaitezte ibili hor eskuak nekatzen, eta esan diezaiogun jendeari, ez ibili eskuak nekatzen itzulpenak egiten, zoaz itzultzaileen neuronalera, eta ataratzen da zu gainetik ikutu batzuk egin behar dizkiozu, da gainera, Gorkak ondo esan duen bezala, zenbat eta jende gehiago aritu itzultzaile neuronalean, itzultzaile neuronala hobia izango da, ez? Niri itzultzaile neuronalean gustatzen etzaidan gauza bakarra, ikusiko zu ze tontakeria dan, baina hizkuntzalaria naizenez, da, eta badakit lehendik datorrela, sare neuronal, adjektibo hori, iruditzen zait oso nasgarria dala, ze jendeak gero pentsatzen du, neuronek, sare neuronalek bezala funtzionatzen dutela, eta ez da egia, ez? Hori pena, iruditzen zait pena bat dala, sare neuronalei adjektibo hori jarri izana. Nastatzen ditulako kontuak, nastatu behar zituen modu batean. Baina itzultzaile neuronala nire ustez, egin behar dena ezagutarazi. Eta ni kanpaina batean hago baita ere itzultzaile neuronala ezagutarazteko, nire ikerketa taldean, rektoretzan orain dudan lanean, eta bar, eta jende guztia animatzen dut erabiltzera. Gauza horiek noski aldatuko dutela, imprentaren etorrerak mundu aldatu zuen bezala, lanabesa buedanak, karo, aldatuko dutela, baina ez dakigu, nire ustez, nora. Ez? Beti bezala gauza batzuk onerako izango da, beste gauza batzutan igual damutuko gara, ez dakit. Adimen artifiziala esparru berri askotara ari da zabaltzen. Une askotan zalantza asko sortzen ditu, ikuspuntu etikotik baita ere. Zuk eskatzen zaitu, nora iriz daiteken? Ni printzipioz almenak ez nau kezkatzen, eta nik uste geroz eta almena hundio, danontzat izango gala, ondo erabiltzen baldin badakigu, danontzat izango gala hobeto, ez. Aplikazio bai, aplikazio kezkatzen nago bai. Eta ez dugu etorkizun naino jun berrik hortako, ez? Ja gaur egun ikustei aplikazio batzuk ez diela oso zuzenak, ez? Adibidez, nahiko entzute eukidebe, nola enpresa batzuk erabili dituzten adimen artifizialeko sistema batzuk, jendea kontratatu, ala ez kontratatu, jakiteko, ez? Eta hor ikusi da sesgo piloa dauzkebela sistema hauek. Azkenen, sistema hauek behaiek sistema elikatu dutenen sesgoak hartzen ditu sistema berak. Hori oso ospetsu da, ez? Datuek die hauen janari, eta datuetatik ikaste. Datu horiek baldin badaukebe, arrazakeria, baldin badaukebe, machismoa, baldin badaukebe ez dakize, eta tamalez gure testuek hori dana daukebe, ez? Azkenen sistema hauek hori reproduzitu itebe. Inkluso batzutan amplifikau itebe. Teknologiaren erabilera, gizakiok sua erabiltzen hasi ginenetik, uste sortzen dela galdera hori garaian egingo espazuten ere, ze orain badakigu, Australian adibidez, suakin JR, megafauna guztia akatu, orduan hori ona izan zen, la txarra izan zen, eta aldaketa klimatikoa badakigu, azkenean, suaren, gizakiok egiten dugun, suaren eta erregaien erabileraren ondorio da, orduan galdera hori, nik uste betirakoa izango da, ez? Bai. Teknologia barria daukasunean, destu izan behar, ordenagailu hipermodernoak. Teknologia zarrean ere, beti, vaporeko makinak, energia nuklearra. Dana. Ez dago teknologia berrikuntza bat, galdera hori sortzen ez duena, baina nik uste galdera hori gehiago dela Gorkak dionez gurea, morala, hiritarrona. Ez dakit kasu honetan bere izitasuna den, baina adimen artifizialaren kasuan, batzutan, esan izan da, adimen artifizialak gizakiaren beraren adimenari aurre hartu aldiola eta bizi propioa eskura dezakela. Horrek sortzen du agian kezka gehiago? Hori, nahiko zientzia fikzio da, ez? Hori batek esatezun bezala, hortaz kezkatzea gaur egun da, Marten superpopulazioz kezkatzea bezala, ez? Ez dituzen dango gertago ez da nik, baina oengoz ez daukegu, ez? Bueno, nik bai pentsatzet, ez dago ingo muga teorikoik, adimen artifizialak gizakio baino ahalmena hundi eukitzeko, zergatik ez? Baina hori gertu da hola edo ez da hola, zaiet ez, etorkizunea aurrezatea beti da, oso zaie. Bere kasaka ibiltzea edo zibiltzea, horreke bere angulo asko dauzke, ez dimentsio piloa dauzke.
akaso guk oso helburu zehatza jartzeizko eta helburu horietan erabakitzeko gai da, ez? Gaur egun pixka lortzen duen bezala. Edo ez dakit, baina ez da baira esparru oso zabala iruditzen. Eta beste alde bat badauka ere. Zezuk galdera egin duzu, bageneki bezala adimena hitza erabiltzen dugunean, ez? Zertazari garen, ez? Eta nik uste dut isilean doazela hor gauza pila bat oso interesgarriak direnak gogoeta egiteko. Adibidez, adimena esaten dugunean gizakion adimenaz ari gara, bai? Eta gizakion adimena zer da, ba? Oraindik ez dakigu. Badakigu adimen orokorroiek, IQ test horiek neurtzen dutena, hori pitokeria badala eta hori ez dela existitzen. Orduan. Eta hizkuntzarekin ere lotura badu, adibidez, hizkuntza. Gure adimenaren parte hizkuntza da. Eta oraindik ez dakigu noraino erabiltzen dugun egiazki pentsatzeko ala bakarrik pentsamenduak transmititzeko. Baina, makina hauek itzulpen neuronala egiten duten algoritmoek eta bar, hizkuntzaren formak, outputak bai parekatzen dituzte eta horregatik itzultzen dute, baina ez dute ulertzen egiten dutena. Orduan, kanpotik begiratuta gizaki batek begiratzen badie, oso adimentsuak dirudite, eta gauza batzutan gu baino askoz abilagoak dira, tazkarragoak, baina guretzako arruntak diren gauza batzutarako, sekulako ezintasunak, zailtasunak izatera ni joan, baina gaur egun ezintasunak dituzte. Orduan, iruditzen zaibait ere, adimen artifiziala esaten dugunean, hor, ez? Errezeta guztiak, baina iruzur moduko bat sartuta dagoela, ez? Neuronala hitzarekin bezala. Orduan, ikaragarria da, baina bira, zen zan, Deep Blue, famatua, ez? Hori zan bernu. Eske Deep Blue da, adibide politxa. Baira basizion, Kasparovi, bai. Eta Deep Blue, adimen gehiago dauka Kasparove baino, hori, galdera hori, ondo sortua ote dago galdera hori, esango nukenik, ez? Ez daina oso adibide hona, adimenakin dauken arazo handiena nik uste da, ez dagoela definizio bat. Ez dago, eta ez, seguruan ez zingo da egon. Definizio bat, ez? Ez da obiektu formal bat, defini dezakezuna. Oso zai, bai, horrez oso zai emateko, ez dakit, ez, o mugau edo, igual ez da definizio hitze, baina bai, ez dakigu ondo nola mugau, ez? Orduan beti itedunak gizaki hartze du eredutza da, gizakien pareko gauza egiten. Hala ere, itziarrik esan duen bezala, ja, 1986 Deep Blue, ia zintzion xaken Kasparovi, eta gure ustez xaken jokatzezun edo zer ente gauza nahi desun bezala ditu, adimentsu izan bertzun. Eta benetan ez da inbesteako, ez? Orduan, bapaten ja xake etzan adimentsuen kontua. Orduan gero, autonomok, autonibiltza imazea, ez, ingurunean pertzepzioa, planifikazioa, adimentsu izan berzu, gaur egun ja badauzkeu, ez daude saltzen, baina funtzionatzen daude. Eta ja ez da adimentsu kontsideratzen, ez? AlphaGo irabazi du baita ere, Go dama joko bada, xakea baina askoz komplexuago, irabazi indio munduko honenai, ja ez da hori adimentsu izatea. Osea, ez dakigu zerran adimentsu izatea, beti langa moitzen goaz, ez? Eta zentzu hortan iziaren guztiz ados nago. Ez nahi uste bide bilela, ez? Neurozientzietan da zientzia kognitiboetan, gehiago nire alorra danetan, hauek galderak dira baita ere, ez? Adimena zer da, ze atal dauzka gure espeziean, gainerako espezietan, kognizio konparatua, alor fascinagarria da, ez? Osa, mundu biologikoan adimen esaten dugun hori zer dan. Eta gara, oskoz komplexuagoa da, ez? Akorda eragin didazu, bite bat, ez? Zelan zankite el kotxe fantastiko, ikusten nuen ni bat. Eta kotxearek, karo, hitz egiten zuen, aholkuak ematen zituen, zan zure laguna, ez? Baina orain ikusten dugu, heltzen direnean, kit bezala, eurak bakarrik ibil daitezken kotxeak, hori bakarrik egiten dute, zuk esaten duzun adibidea, ez? Etorkizuna aurre ikusten ez zaituztegu jarriko, baina bai galdetu nahi nizueke amaitu aurretik, zuen ikerlari ibilbidean zeren lekuko izan nahiko zenuketen? Nik erantzungo dizut, karo, ja urte asko dituzunean pentsatzen hasten zaren gauzak. Eta, baimene baten badiazu, emango dizudan erantzuna ez tasun nahi duzuna, ez dizut esango ze gauza deskubritu eta bar, egia esango badizut, nik ja ase nago. Bihar hilko banintz jakin bedi, ni pozik hiltzen nahi zentzu honetan. Alde honetatik, zeni ikasle nintzenetik, ona, ikusi ditudan gauzak eta ezagutu ditugunak eta bar, ezken niri, oioan popa ipintzen zaita zalean, bakarrik hortaz pentsatuta. Beraz, zure galderarien erantzungo diot esanez, gustatuko litzaidake ikustea
atzetik, nire esparruan atzetik datorren jende gazteak baldintza duinak lortzen dituela lan egiteko. Hiritarrek balekite ze baldintzatan egiten duten lan ikerlariek eta zenbat prestatu diren eta zenbat urtetan ibili diren amendik eta ara familiak utzita eta plan pertsonal pila bat, eta nola dabiltzan prekariotasun osoan lanean, ikertzaile gazteak, jakin dezazuen gure, eta esaten zula, gure artean ezaguna da, 40 urteko pertsona bati ikertzaile gazte, esaten zaio, gaur egun. Hori nunka bitzen da, 40 urteko pertsona bat ikertzaile gazte, umenmoko bat balitzezela, beka predoktorala baleuka bezala. Orduan, nik zer ikusi nahi nukeen benetan esateko, Pipas Fakundoko zezena bezala lasa hiltzen naiz, nahi nituzke ikusi ikertzaileak baldintza duinetan, gainerako langileak bezalako akordio eta bermeekin lanean, hori ikusi nahi nukenik. Guztiz adoz, gaina itziar esan du, galdera hori kolokan geldi da erantzun gabe eta nik nahi nion heldu. Guk beti nahi jo horri. Azkenen galdetzen dunen benetan zientzie baloratze aldan, zientzie garrantzitsu aldan, azkenen aurrekontutan ikuste hori. Hori da, hor, bai. Eta aurrekontutan tamalez, ez daukeu. Ez gara oraindik heltzen, iparraldeko Europak aurrekontuari ematen dion portzentaira. Egia da, Euskal Herriko Elkarte Autonomoan, Nafarroari buruz zehazki ez dakit, baina Euskal Herriko Elkarte Autonomoan, Espainiako gainerako herrialdetan, baino pixka bat gehiago ematen zaio, zientzia eta teknologiari. Ez ezagun aztu, gure herrian industria asko dago, eta hor zakuan industriari eta ez ikerketari zuzenean ematen zaio dura. Baina, esan nahi da, hegoaldera begiratzen baduzu ez gaudain txarto, baina ez gara heltzen euneko bira. Ez gara heltzen. Eta zutan ibili gara benetan aurrekontuetan dirua ipintzen dan lekuetan, eta hor ikusten duzu ze baldintzatan lan egin dugun, ez? Eta orduan dana ez da jente azkarra, baliabideak erabatekoak dira. Hor zaneko nuke ja aldarrikatzatik, zientzien lan garrantzitsuena segunez doktore ikaslekite. Eta behaien baldintzak oso txarra di. Eta izugarri lehiakorrak. Gaur egun, batazbesteko nota oso altu berdezu, batzutan publikazio eta danetik beka horietakoa lortzeko, eta gero baldintzak nahiko eta etzara heltzen jakin bedi. FPU bekak Espainia guztian lehiatzen direnak, zuak izo oso zailak dira lortzen. Eta horietako bat lortuta, premio extraordinario fin de carrera, eta olakoak behar dituzu, olakoak lortzeko, eta nik baditut olako biedo iru, nirekin lanean. Ez dute lortzen 1.000 euro eukitzea hilean bizitzeko. Eta hortik paga behar dira, alkilerra, janariak, dana. Eta ez dira 1.000 eurista izatera heltzen. Eta goi mailako jendea. Eta guztiz goi mailako jentia. Itziar Laka eta Gorka Azkune, eskerrik asko. Gaur, zientziari buruz, ezagutzari buruz, eta azken batean jakintza esparruei buruz, gurekin tarte hau partekatzeagatik hitz lauz. Eskerrik asko eta aurrekora arte. Zuei. Eskerrik asko bai.